1973an Euskalistan, izan zen, kursua bukatzen zegoen, agurtik. Ni 71an sartu nintzen unibertsitatean, eta, ordurako, azpiko lana, azpiegiturako lana, zeizen polita, egiten genbiltzan. Eta nire, klaseak ematen nituen gara hartan erdera utxez. Franko izan, unibertsitatea erdera bainetzan, baina nire apunte guztiak neuretzat euskazetik nituen. Idazten nuen euskaraz. Eta ordurako ezagutzen nuen, zegoela beste talde bat Donostian, Eluiar gero izango zen, zeuden Andres, Azkune, Zalbide eta bietanak zeuden, Zagarna, izenik ez dut esango, izen propio esan edo, baina danak lagunak, eta lanean egiten. Ordurako bi ikasturte oso ebanan neuzkan unibertsitatean, eta material asko neukan, eta bi asignatura baten dituen, fisika orokorra, fisika eta mekanika teoriko. Eta horren apunteak euskal eginak eta komentatuta Eluiarrekoekin. Eta kurso hortan, beti bezala, eta nik beti izaten dut, iparraldekoek askotan miretsi egiten ditu. Zergatik, isil dabiltza, baina lana egiten dute oso fina. Eta han bazegoen aldez aurretik aurreko urtetik, Baionan egiten ziren euskal asteak. Zaharrak batetik, baina bazegoen pertsona bat, nik asko estimatzen duena, Manes Goienetxe, izen zen gazteen kasana, historialaria, hil zan, nindela urte batzuk, eta hori zan antolatzaile modura ibiltzen zaten. Pero atzean zeuden, Xarrito, Maritxelarreto, edana babes emoten, Eta erabaki zuten, 73an, Kataluniaren estilora, eta katalanak guretzat ez bakarrik politikagatik, beste oso askorengatik oso miresgarria, haiek egiten zuten Universitat Catalana d'Estiu. Eta orduen, erabaki zuten, Ipar Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian ezin egin zitenen olakorik, egitea Baudako Euskal Universitatean. Eta 73an, uste dut izen zala, irailean uste dut izen zala, buruzari nahiz, baina gutxi gora bera, antolatu zuten lehenengo zainoak. Eta universitatean geunden, eta zan genuen, hau niretzat da, nola zan duke, oasis bat. Ego Euskal Herrian bizi izan da, eta universitatera, euskera utzez, eta baina zan oso artesanala zan da. Orduan, nik uste dut apuntatu nintzen, noski. Eta gainera, nola Manes Goienetxek bazekien nik zer egiten duen, hitzaldi bat egun behar izan duen antxe. Lehenengo hitzaldia. Enaiz gogoratzen lehenengo urtean izan zen, baina uste dut izan zala sistema inertzialak eta horrako mekanikako gehi bat. Nik menperatzen duena, eta 80 pertsona apuntatu ginen. Ni izango nintzen, gazteen ez pasan, gazteenetakoa seguru. Eta mairuan, hoeta boste dute. Eta nirekin, esango nuke euskeraren alboan jakintxuenak zirenak. Ipar Euskal Herrikoak, eta gero, Michelena, Villasante, eta hori edanak zuen. Eta nirekin behar esan nien hitzaldi bat, haiei, ze orduan, lehenengo urtean, guztiuk batera egoten nien gela berean, eta hitzaldiak ziren arlo guztietako. Bakotxak sekien ari duz. Imaginatzen duzuzu, sistema inerzialak eta esen inerzialak zer diren, esplikatzen nori eta Villasante, nire herriko Gernikarra bera bai, esartxo, eskatzen garen lehendakaria, presidentia. Eta gainera, gero amaieran, oso politentesgarri esan data. Hala, nola baitu ulertu zuen. Beraz, lehenengo divulgazio zientifikoa egin nuen antxean. Publikoan, niretzat oso. Hori izan zen shock bat, edo esan duke flash bat. Nola baita, horako guzak berri edo motibatzen zaitxu, segitzeko. Hori izan zen lehenengo urte. Eta hori izan zen Donebane Loitzunen. Zerean, uste Maurice Abel institutu esan uste. Eta antxik. Eta gainera, zaharrak eta lo egiten zuten horren etxetan, eta gero gazteak eta koan ginenok, horako barrako, ez barrako, izan institutu barroan, literak, eta antxetan batera, eta giro oso horra, gero ekitaldi guztiak dano batera egiten dituen, oso interesgarria. Lehenengo urtea. Horrela zen nintzen.
Ja, bigarren urtera ja sartuta nengoen, eta ja antolatu nengoen beste zerbait. Ez dakit zeitzale zer demotre egin hori, enaiz gogoratzen. Baina ja, aragoan egiten nire alaba gaitzekin. Jaio berria zen, 1994an, 8-9 hilabete zeuzkan, eta berri geriatean, eta emaztea, lore, nire alabatxo ala ez, eta nire. Eta egon ginen, hoteltxo baten antxe, hori manen duzunen, Hotel Paris ditzen zen. Antxe pasatu gendun, nik joaten nintzen nien udura, egiten nuen, barnetegi osoa esango genduke, denbora guztian joaten nintzen antxe. Eta, bueno, nik joaten nintzen klasetara, eta gero labarekin eta emaztearekin, paseran oso du. Zegoen goratzen az, Batxitxa Larzabal, hango Ipar Euskal Herriko beste bat, eta ere beste alabatxo bat zeukan nirearen adinekoa. Bueno, hoiz esan, oso familiarra, eta oso artesanala esan duke. Hola, hasi. Bi puntu izen ziren batera. Bata zan ja Suarezen Espainiako presidentea, aldaketa zetorren nola daiteko, jadanik katalanak universitate estiua zeukaten, hizkuntzaren aldetik azpiritu gurea baino asko zubea zeukaten, eta baina guk ere bai. Guk ere ordurako, ez dakiz urtetan izango zen hori, 76an, 8an edo bai. Beraz, ordurako, gukain beste lan egin dagoenkan, Euskal Unibertsitatean, eta baina teknologiaren arloan, lanak ere publikatzen hasi ginen, hor non baita izango zen publikatzeko momentua, fregaturik geunden neurri neko honean. Gainera esan behar dago zer bat, hasieran horre bide ginen euskera tekniko-zientifikoaren arloan egon ginen, oso gente prestatua zen, oso euskera ona zeukatena, eta gero kezka zeukatena. Gero ginen batzuk euskartzen oso hor dira, esate batreko Antoni Zagarra, eta Mikel Zabide eta hori, gente hori esan, eta ja ingenieritza egin da zeukan, universitarioak ginen hor biltzanak, bagain neukan maila minimo bat. Hori lehenengo puntua. Beraz, euskaradetik, bagonkan infrastruktura minimo bat partekatu beharko zen. Gero hor inguruan sortu zen duzei eta hori dana, dana batera doa. Hori bat. Eta bestetik, kasualidadea, nik ezin duen ingenieritza nuklearra. Neuk, kasualidadea, ez da, zergatik bagustu guan duelako. Eta gara jotan gainera Euskal Herrian egon zen problema oso batza. Lemoizeko zentralaren ere ikuntzagoa. Orduan nik amaitu nituen nire ikasketak, teknika energetikoak ikasi nituen, eta proiektua, karrera bukaerako proiektua, izen zen, zentral nuklear baten erreaktorearen parametroen kalkula. Beraz, justo hori hitz egin horretaz lan egin benik, eta nik gai hori ezagutzen nuen. Bueno, hori lehenengo faktorea. Bigarrena, ordurako karrera bukatuta gero, lehenengo ikasi nuen berzio ofiziala. Gana nuklearrak oso ona dira, baina ja nire kezkak nituen, eta nik irakurtzen duen asko, batez ere Frantziako aldizkariak eta aldizkari zientifikoak, eta nik banekien zentral nuklearrak hainbeste problema zeuzkatela. Eta ezagutzen dituen, gaia teknikoki ezagutzen dituen. Orduan, Euskal Herrian egon zen movimentu bat, Euskal Kostalde ez-nuklearraren aldeko movimentu sozial bat, oso importante, eta ni hor erdian geratu nintzen. Orduan nire burua aldatu izan. Aldatu izan eta erabaki nuen, nik asko gustatu zait fisika nuklearra, hori ikasi dut, baina enago horren alde beste arrazoi batzuengatik. Eta orduan hasi nintzen Euskal Herrian zehar, herri txikietan, Lemoizeko zentralaren kontrako hitzaldiak ematen, euskaraz. Danak ematen dituen euskaraz. Orduan, ehundik gora, ez dut exageratzen, ehundik gora hitzaldi eman dituen Euskal Herrian zehar, herri txikietan, herri guztietan. Hitzaldi batzuk, esplikatu zer zen zentral nuklear bat, nola lortzen zen energia, eta gainera, ze ondorio, esan duke, albo ondorioak zeuzkan kaltegarriak, eta ni horregatik kontra nuen. Bueno, pues, inguru hortan kokatu zen, eta duen Adolfo Suarezen presidentea zata. Claro, ia euskaldunak eta katalanak erreibindikatzen hasiak ginen unibertsitatean ere euskeraz. Eta irakaskuntza ere euskera egin behar zen. Orduan,
Adolfo Suárezi Paris Match egunkariak egin zion entrevista bat, eta bertan argi eta garbi esan zuen, bitxi gora bera. Ia topatzen dugun katalanez edo euskaraz, nok emango duen fizika, bera kimika nuklearra esan zuen, bere ignorantzia esan da, erreakzio nuklearra ez dire kimika, bere ez dire fizika kontu bat, hori beste problema bat itzi desagun, esan zuen, kimika nuklearra ezin zela, ia baten batek ezagutzen zuen, euskaraz edo katalanez hori egin zikin. Hori bat, lehenengo faktorea. Eta gero bigarren faktore bat izan zen, garai horretan, pasegoela movimentu interesgarri bat euskararen alde, eta euskara arlo guztietara eramateko garen alde. Eta horren lortu zen, gaur egungo kaja laboral kutxa lana. Orduan, ez dakit nola ditzen zen euskaraz, nahi gatzen lankide horrezkera. Izena oso gaizki ipini euskaraz. Baina, arek bultzatu zuen kanpaina bat, arlo guztietan euskara erabiltzeko. Eta hori pasatu zanen, baten bati okurritu zitzaion bai Jose Ramonek klaseak ematen ditu euskaraz ere unibertsitatean, eta kanpaina horretan sartu dituten, eta zuten postara handi bat, nun ni nengoen Leioako gela baten klaseak emoten euskaraz, eta testu ipinita arbailean, eta esplikatzen. Eta duen, lema zan, bai jauna esan beharrien, jauna Adolfo Suárez, fizika ere euskaraz. Holako zer esan. Bueno, eta gero entrevistak eta insizkiaten, eta zira, nola esaten duzu hori, oso simplea. Fizika nuklearra euskaraz esplikatzeko, bi elementu berdira bakarrik bat, jakin gara ondo fizika, eta jakin gara ondo euskara. Horrekin, inka da bat. Bueno, hori da, eta oso posik nago hori egin duelako, nik uste dut orduen eragina izan zuela, eta geroari begira, gero errepikatu da, orain txibere agertu da, ez da bida berroera. Uruen barrez, baina hori, 1907 eta 1918 ja, argi geratu zen ignorantea Adolfo Suárez zela. Ulertzen dut. Bueno, hori da, gauza elementala dira, baina jente batzuk ez dituzte ikusten. Bueno, prozesu da, gauza guztiak bezala, derrepente establezer, aldez aurretik zeo zer egiten da, horretik gauza txikietan sinesten dunik. Azten diren, eta gero nun amaitzen diren, edo nun amaitu behar duten ez dakit. Eta gainera horrela behar du izan. Orduan, ni hasi nintzen, lehen esan dut zudan bezala, Donibane Elizun. Ja, Ipar Euskal Herrian 4 urte egin dituen, eta ja ordurako sartu ginen poliki-poliki, lehenengo ginen gonbidatuak esango duke. Baina gero ja joan zen diversifikatzen. Lehenengo zen atami batera, joan zen espezializatzen. Arloak zeuden, horren piztakoa da, nahi zein arlotan mendia, zientzietako arloan. Eta hor, jente ja, kompaktua gozan, trinkoa gozan talde. Eta organizatu behar zen. Horren ja, hasi ginen pentsatzen, ze itzaldi, ze gauzak emango ditugu, datorren urtean, interesgarriak direnak, eta nola, eta gero mintegiak egiten genituen. Bi problema gauzak, bata gaia bera, lehen esan dugu bezala fizika. Baina aldi berean euskera, terminologia, batasun minimo bat behar gendu, testuak irakur garriak izateko. Eluiar nik uste dut, eta mairuan edo, amalauan edo sortuko zala, hor bai, aldi berean. Horren, eluiarrek hartu gari zeukan. Eta ja, guk eskadungan euskara tekniko zientifikoa nolakoa izan behar zuen. Baina hori partekatua zuen, kezka izan partekatu. Bi talde handi zeuden zientziaren arloan. Talde bat zeuden Donostian, Eluiar talde azkenien, ekate deitzen zen, Donostiako ekate. Eta beste bat zen, Leioako zeta ekate, zientzietako euskal kultura taldea. Horlan ziren, dana bolondrezez oso. Parte hartzen getuen, bai, irakasleak eta ikasleak. Eta ez da bai datu egiten getuen. Eta gu bihurtu genuen lehenengo mintegi dano batera egoteko eta dano batera erabakiak hartzeko etxe. Beraz alde horretatik, ja, integratu eta genukan egituran mintegietan eta itzaldiak antolatzen eta tanetan. Hori badu. Eta gero, eta amasien uste dut, ez da oso gogorrak izan genituen, antxe Ipar Euskal Herrian, ustaritzen, zer egin, ikusten gendun Frankoia desagertzean aldaketa zetorrela eta egualdera joan behar genuen.
Eta segura asko izan zen 76an, baina urte bete gora bera, diferentzia, 76an uste dut, eztabaida gogorrak egon ziren, zer egin behar zuen UEUk integratu Unibertsitate Ofizialean, aparte segitu, eta etortzekotan, etorri behar gendula egoaldera, bigarren eztabaida handia, nora joan, Eibarrera lehenengo batzuk, eta esaten zuten zentriko zala, behin, azkenean Eibarren ere bagaude, beste batzuk Euskal Herri osoa buruan gunkan, eta ni barne horretan nengoen, Iruña hartzen genuen, guretzat gure hiriburua hasi zen. Garai hartan izan baita autonomia estatutu proiektu bat oso importanteak, Txinu Berriak edo ez tekin nola ditzen zen, 4 probintziatakoa noski, eta Iruña proposatzen genuen hiriburu. Naztu zen, egoera politikoa, soziologikoa, euskeraren egoera, bueno, tanak atera zikoan. Euskera batuaren prozesua, hori izan putpuri bat. Bueno, eta erabaki izan Iruñara batea. Eta erabaki izan Udako Euskal Unibertsitate modura segitzea. Nire ustez hor antolakuntza aldatu izan guztiz. Ordura arte, dana eramaten zuena zen Manez Goienetxe Ipar Euskal Herrian, baina hona etortzean, esan genuen eta nor, ipiniko dugu idazkari, izan problema. Eta bazuden Ipar Euskal Herrian, orden ieslari asko, Frankon garaikoak oso importanteak, eta han zeuden Monzon, han zeuen Santiburua, ieslari. Eta bazeuden baita Martin Orne, ieslari. Torturatu zutelako hemen, eta igrezen egin zuen, eta bizi izan. Eta, bueno, han eztabaida askoren ostean, erabaki genuen, Iruñera joango ginela, eta gure idazkari izango zela Martin Orne. Aprobetxatzeko, ja Euskal Herrira, Ego Euskal Herrira pasa zitekeen, eta horrela hasi ginen. Bueno, eta hasi zen beste fase bat. Eta ja joan zen finkatzen, eta erabaki genuen gainera leku eder bat, tamaina hartarako Larraona hartzea zentro modura, barnetekin modura organizatzeko, logelak eta dena euskalako, eta hori. Bueno, pauso hori izan zen, egitura aldetik oso importantea. Eta gero gainera, Bilbon ipini gendun idazkaritza bat. Oker espanago buruzari naiz, oker banago esan du edezu, baina Artiñano deitzen zen persona bat hilzana, oso euskaltzale fina bilbokoa, eta haren laguntzarekin eta bestearekin, gero uste dut Ulibarri euskaltegia dagoela. Hango lokaletan, lokal bat itxi duten idazkaritza lan egiteko Martin Ornek. Eta horraz, Bilbon ere idazkaritza permanente bat zeukan Udako Euskal Unibertsitatea. Bueno, hor aldatu zen, guren beste pauso sendo bat, eta hasi zen finkatzen ja gehiago. Osea, hemengo jentea errez joaten zen, Iruñara, gazteak ja unibertsitatean zeuden, eta beste movimentu bat zegoen, danetan, kultura, danetan beste epoka bat zen. Justo Espainiako konstituzio formatua baino lehenago. Hori zen hor zegoen pil-pil gizartea, eta jakin zuen hori aprobetxatzen, sendotzeko, finkatzeko, eta horrela ginen, horrela, egin du, hurrengo pausa. Eta hortik aurrera, ginen, arloka organizatzen. Eta arloka organizatzeko behar ziren batetik zuzendaritza bat, talde bat. Gero, arloko arduran batzuk. Nik ez dakit, izan nahi zen, ez nahi zen, zenbat denporatan egun nahi zen, ze pixka bat hori zen, esango den duke, nola zen, bolondrez lana, antxe egoten ginen, ni fizikako gauzitaz arduratzen nintzen, programako antolatzen, irakasleak liatzen edo gonbidatzen, bertara joan zitezen euren gaiak esplikatzera, programak egiten genituen, ja, beste sendotasun bat, onzan hartzen. Hori da, hori izan zen, urrengo pauso importantea, Udako Euskal Unibertsitatean. Nire ustez, hori klabea izan zen. Modu naturalean, esan nahi dut, ni berez ingenieria naiz ikasketaz. Gero autodidakta izanaz bizitza osoa. Nik uste dut, ikasteko autodidakta izan behar da. Ikasi behar oso zeuk. Irakasleak irakaste izu, baina ikasle egiten du. Irakaslea sobran dago, ikasle hona bada. Guretu duzu? Orduan, lehenengo ikasketaz ingenieria egin nuen. Gero, zentral nuklearren kontuarekin utzi nuen ingeniaritza eta dedikatu nintzen fizika. Orduan, fizikan autodidakta izan nintzen, unibertsitatean, baneukan materiala, irakaslean euskan antxeta,
baina ez duen egin karrerarik, baina fizika irakasle izan naiz. Baina autodidakta izan da. Eta hizkuntzari buruz luzera. Ni hasi nintzen saletzen, euskal saletzen zen, nik dana ikasi nuen unibertsitatean erdera hutsean. Dana, Bilbora etorri nintzenean, 17 urterekin, hasi nintzen enginitza eskola, eta ordura arte ikasketetan hitz bat ez nuen euskaraz nintzen. Beste guzera da, euskaraz banekiela. Hori beste problema da. Eta ja, 17 urterekin hasi nintzen esaten, bai ba. Nik euskara, baina ez nago prestatuta gauzak serio egiteko. Eta hor ere, autodidakta. Orden zer egiten nuen, euskaraz publikatzen zan guztia irakurri. Horrela ikasi nuen nik, nire maila igoten. Gauza bada hitz egitea eta beste gauza da testu idatziak prestatzea. Ze teknika diferentea dira. Hitz egiten duzu modu batera, enfasi ipintzen duzu, ordena fiska bat anartikoago da, baina idazten duzunean koherentzia bat behar duzu hitz egokia aurkitu, eta gauza horiek, eta hori nola ikasten da? Eginez, praktikan. Eta zu baina hori aurkiten zera irakurriz. Horren, garai hortan, fizika egiten nuen, irakasle nintzen lehioan, aldi berean, irakurtzen nuen almen guztia, eta ikasteko eta estilo propio bat sortzeko. Estiloa nahi bere. Nik idatzi behar nuen testua, nik gustura geratzeko. Nik beti esaten dut. Testu bat idazten dut. Nik beti berri irakurtzen dut, hainbat alditan, harik eta gustura geratzen nintzen. Gustura nagoenean, ni gustura gana, segura esko bestiak ere gustura egongo dira. Ze problema dago. Batasun baten bila goaz. Arau batzuk behar dira. Eta arau horiek gorde berean modu koherentean. Beti estilo berean. Hoxe egiten hasi nintzen. Baina gainera da, hori komunikatzeko da nire lankideekin eta nire ikasleekin. Euskara berbera erabili behar dugu da. Ulertzen duzu? Orduan, hoxe esan gure mintegietan Udako Euskal Unibertsitatean egiten genduna. Idazten genituen gauzak eta komentatzen genituen. Eta eztabaida izaten genituen eta akordioetara iristen ginen. Segun nahi genduen, gauza batu bat guretzat, movimentu handia zegoen euskara batuan, baina zientzian ere, gauza bera zan. Beti euskalki desberdinetakoa gauza zera. Baina, nik hori erraz konpontu nuen. Euskalkietakoak horren bronka handia zegoen, Bizkaira, Gipuzkera eta ez da gizaten nahi euskara batu behar du konforme. Eta eztabaida zan, ze formak ipini, eta nire eztabaida zan guztiz integratzailea, diferente. Nik idatzen dituen artikulu batzuk, Bizkaira ere euskara batu da. Zentzun horrek izaten. Zer esan nahi zuen horrek? Euskara da nola idatziko dugu guztiz arbitrarioa da. Ortografia gauza arbitrarioa da. Erabakitzen da eta respetatu da. Eta beste gauza da zer espresatzen dugu. Orduan, berbak, Bizkaiko berba guztiak, euskara batu dira. Beste gauza da nola idatziko ditu. Hori ez da behiratuko da. Baina berbak, leku guztietan dauz sinonimoak, kasi. Ez da esate, hau bai eta hau ez. Hau bai eta hau bai. Oain, idatziko ditugutan modu berean. Ulertzen duzu? Hori esan nire planteamentua, hori zen da beti. Eta horrela, autodidakta esaten dut eta prozesu dialektiko batean eta besteekin partekatuz egin ez doaz. Eta gero, suerte handia egon zan beste faktore bat, oso importantea. Eta zuk galdetu didazun ez terminologia. Giroan zegoen, nik nengoen zuzendari orduan Anaitasun aldizkarian. Euskara batuen aldeko erabaki hartu zuen, Gipuzkoan zegoen Zeruk Garria. Horrek ere erabaki bera hartu zuen, eta hor, badunkan ja, prozesu batu batean, dano batera joaten, hortik. Gero, euskaltzaindiak hartzen zituen bere erabaki. Askotan, euskaltzaindiak hartzen zituen erabakia ziren, aldez aurretik guk erabiltzen genituenak. Euskaltzaindian ere, jentea zegoen, eta haiekin partekatzen genituen guk, Udako Euskal Unibertsitatean eta beste leku batzutan. Eta 77an uste dut, 77an esaten dut, bestela 18an da, sortu zen beste erakunde importante bat, eta izan zen UZI, Unibertsitate Zerbitzuetarako Euskal Ikastetxe. Hor egon zen, gurekin egoten ziren,
jakin talde guztia, Joseba Intxausti buru zala, eta horrek ja erabaki zuen hiztegi teknikoa prestatzen. Horretzen duzu? Orduan ze pasatu zen? Hiztegi teknikoak prestatzeko, enberzen fisika, kimika eta hola. Fisikako hiztegiaren zuzendaritza niri eman zidaten, esaten zuzendari. Nik enuen hiztegi egin genduna, dozena bat fizikarik, Eluiarren eta zeudenak, lehioan zeudenak, eta nik koordinatzen dana. Han agertzen diren termino guztiak, danak adostuak ziren. Horretzen duzu? Orduan horren edo fizika hiztegia, utzi egiten. Oinarrien dagoena, eta orain, bidiratzen baduzu fizika hiztegiaren ze terminologia erabiltzen da, 99% hangoa da. Zeo zer egin du, txukun. Baina ez, neu nintzelako edo bestian zelako, baizik eta erabaki guztiak ziren, partekatuak, eta adostuak. Danetan ez genuen asmatu, ez da zer pasatzen, gero aldatzen da. Eta gero, egokitu dire gauza batzuk, termino barri batzuk, esate baterako. Bale, konforma. Baina hori ez da funtseskoa. Funtseskoa da korrontea. Korrontea nora doan, baixekoa. Eta hori egin du, korrontere martxan egin. Hiruro eta masortzean uste dut, egin zela, fizika hiztegia, argitaratia. Uzeik. Ordurako ia espiritura guztia ia, badaukan, minimoa, pero orain ere lan egiten dut, hori ez da sekula amaitzen. Ze zientzia etengabean sortzen. Hori lotuta da ja terminologia lanarekin eta gure irakaskuntzarekin eta lanarekin. Guk argi planteatu edo, irakaskuntza egiteko testuak behar dira. Argi dago, unibertsitatean ere, bai. Hori, orduan hasi ginen, 77an, Iruñean, eman genituen hitzaldiak edo zer, nire nasko horatzen momentuetan zer zehazki, argitaratu genituen, fotokopiak prestatu, enkuadernatu eta egin. Eta bigarren urterako, hau da gurea, 78an, nineuk egin duen fizikako libura, ez dakit gari berean jasintu biduaren gozun kimikakoa. Zeran, bagen den lan egiten ikasleekin apunteak euskan, esan genuen, apunteak ipiniko ditugu, makinatuko ditugu, engo ditugu marrazkiek eta dena, eta horrela, egin du, lehen libura. Baina hori argitaratzeko dirua behar zen. Horren, azpigitura ipini behar zen. Eta lortu gendun, Martin Orberen bidez, horren bankuek eta hurbilagoak ziren orain baino, eta diru bat erabiltzen zuten, ekimen kulturaletarako eta horrexe. Eta lortu gendun, Banku Bizkaiak, hango zuzendari baten bidez, Martinen laguna sanak, eman ziren dirutxu bat, eta gero ipinteko Banku Bizkaia lagundu eta finantziatu eta hola, eta egin genituen lehenengo liburua. Oso artesanalak ziren danak, makina elektrikoan eta idatziak, eta marrazkiak bertan, originalean egiten dituen marrazkiak eta dana, gero fotokopia offset edo izango zen, enkuadernatu eta liburu txukun batzuk egin dituen. Hor, hasi zen ja argitalpen gintza serio. Horten, gu horretan genbiltzen ez, gu ginen argitalpen gintza bat aurreko kide. Hori zen gure meritua. Dana konturatu gabe egiten zen, esan kontinuum bat bezala. Egiten ari ginen zerbait, eta oin beste, eta enbeste. Eta hortik hasi zen, nire ustez, ueuren ekarpenik handientako bat. Izen zen, testu, unibertsitateko testuak, ahalik eta kalitate handienarekin argitaratzeko zerbitzu bat eskaintzea. Eta editorial bat bihurtu zen dugu politikoak. Nik uste ez da bizin bat liburu diren, baina ehundaka liburu, goi mailako liburu dire, unibertsitateko irakasleak idatziak, egongo dire hobeak, egongo dire zainonak, baina zainduak gitxienez. Eta gero horrek ekarri zuen ueun politika bat, ez bakarrik hori, testuen zuzenketarako, testuen estilo bat egiteko, eta ueun baduko bere estilo bat gero nian, estilo liburu bat testu zientifikoak argitatzeko. Ez da uogina bakarri, gero azken batez. Lehen esan dudan bezala, partekatu bidago hori baloiarrekin eta beste batzuekin. Eta hori da nik uste ekarpen handienetako bat. Bihurtu da, unibertsitatean liburu euskera duenetan, argitalpenik handiena momenturen batean. Ezin da konparatu bitartekoetan,
Euskal Herriko Unibertsitatearekin, zerren beste 1000 posibilitate ditu, baina duinen, liburu duinak eta ondo eginen. Pozarren joan nintzen gara, ilusiozugarriarekin eta nolabait ez adio, baina bai agur esateko modu bat izan zen niretzat. Nik uste nire azkeneko hitzaldia izango da. Eta zergatik egin nuen hori, bueno, zeo zer emun behar nien, nik beti esaten dugu, niretzat nire pozik handiena da, nire ikasle izan dagoak nik baino hobeak izatea. Hori da nire pozik handiena. Eta asko ikusten ditut, nik baino, mila eder hobeto prestaturik, bai euskera aldetik, bai zientzia aldetik eta danetaz. Horren, esaten dut, nila edade bat badut, joan egin behar dut, eta joateko modu bat, joateko modutzat hartu nuen euren hitzaldi hori. Eskaini zidaten aukera, eta zanen, zer eskaini aldenik ikasle hori. Nire bizitza kontatzea, esperientzia kontatzea, eta nire posa modu horretan erakustea. Proiektu bat eukidu, niretzat UEU eta euskararen munduak, dana ez UEU bakarrik, UEU da parte bat, parte importantena, baina ez hori bakarrik. Niretzat izan da, mugimendu hori, kulturaren aldeko, euskal kulturaren aldeko mugimendu hori, izan da nire bizitza danetan, ez da? Horren, nolabait agur esan behar dut. Nolabait, baina agur esan behar dut, konfiantza dugu dago, beste ekingo dutela, neuk baino betu. Eta nola espresatzen da hori? Ba, ez dakit. Eta horren hasi nintzen bueltak emoten. Lehenengo idea amaziren ondala urte batzuk, uste dut UEUko 25 urte inzitzuenien, eskatu zieten artikulu bat. Eta inoen, orden ben metafora bat. Askotan, gustatzen zain metaforak eta mitoak eta gauzak erabiltzea, imaginazioa zabaltzeko ez da. Ni badakit mitoa direla, baina dire irakasteko zer bat, eredu batzuk, idea batzuk emoteko eta gero, imaginazioa librea. Entzulea da importantena, lehen esan dizudan. Irakaslea ez da zer. Helburua da ikasleak ikastea. Baina, ikasleak gero bakarrik ikasle behar dute. Horren irakaslea zauban da. Idea horrekin. Horren, ni banoa, konforme. Kontatu egin dut hori, metafora batekin, eta lehen nuen arrobi baten metafora, eta esan, arrobiazetako da, eraikinek egiteko. Hortik etorri zitzaidan, hori, beste idea, ez da? Arrobiaren ideatik, langile baten idea zan hori metafora bada, oso polita, antxiniako historia da, eta hori hartu nuen. Eta hori kontatzean, konturatu nintzen idazten nengoela. Gazteak ez dakitela zer pasatu da hemen. Ez dakite, ni konturatzen naiz, kontatuen behar izaten dira gauzari. Memoriaren momentuan gauz. Memoria historikoa eraiki behar da, eta oso garrantzitsua da. Jakitea, zer pasatu da, eta kontatuta protagonista batzuk. Ikas hortan horrego naiz, erdian ego naiz, kontatuko dut, nire ikuspegitik, neure ikuspegia zein da, neudakit, hori kontatuko dut, eta kontatuko dut, sentimentuak, zeintzuk izan ditudan, eta esperientzia. Hori izan da itzaldia, baina nik uste importantea dela gaztea konstiente izate horretaz. Nik eskatzen diz askotan, Berronean, beti da gora bera gazteekin eta danekin ez da, zarrei bitxiegi entzuten zaiela. Ikusten dut nik horren. Pelmak izan gaitezke, baina kontatuen behar da. Jakiteko gero, eurekin dezaten nahi dute. Eurena da etorkizuna. Gure etapa amaitu da. Hori onartzea beste erraza. Ni saiatzen ari naiz eta saiatzen naiz joaten isten gauzak. Baina sakonean isten ditut konfiantza dago gala. Hori da eta hori transmititu nahi izan dut beti. Eta ikargazterekin bazen esan duzut, ni oso posibla nintzen, akarrik ikusteai, enundaka, edo ez dakizan bat egon zen, enundapiko, ikertzen igazte, euskera honean lan egiten. Oso gauza sakonak aztertzen. Euren artean ez da behidatzen. Azken batez kolektibidade bat dago. Nik askotan esaten du. Euskera biziko bada komunidad zientifiko hori behar da. Komunitate zientifiko euskalduna existitzen da. Hori da nire apresiazioa. Existitzen da. Ikergazten ikusi nuen, lehendik ere barekia, baina nik ustean zeraiba. Txikia gara. Ni txikia maite dut. Hori bere oso bat nire, esaten dut zuet. Gigantismoa zein gustatzen. Pelikula ederra dagoen, handia,
ederra, sentimendu ikastorako, ez dakit ikusi duzuen, baina txikitasunaren edertasuna gustatzen zein ere. Eta uste dut, antolakuntzarako txikia asko zuen, nire ustez. Gauzak, handiei egitean, problemak biderkak egiten dira. Esponentzialki. Esperientziak esaten dira. Sistema dinamiko txikiek asko zelo beto funtzionatzen duten nire ustez. Hori da, Euskal Komunitate Zientifikoa existitzen da. Oso ondo formatuta dago. Nire ustez infravaloraturik dago. Ez da gizarteen eragileak ez dute hori kontutan hartzen. Ni nahi nuen oihu bat zabaldu ikusten ditudolako tratu txarra hartzen ari direla ikertzaile eta irakarri gazteek. Hor ari gara alferrik hartzen potenzialidade izugarria. Eta esan nahi zuen, batetik historiari kontatu, aldarrikatzea merezi dutela duintasuna, eta hoxe horretik banitzen post-posit. Agur esateko, nire bizitzaren parte da. Lagunak egin ditut, lagun asko ikasi dutan, momentu osoan pasatu ditut, eta gogoan dekotena, nire parte bada. Nik bi gauza diferente gogoratzen ditut, eta segurazko Martin bietan gauza. Bat, ustaritzen. Garai hartan, nola esan duke, popularra. Eta bazegoen zelai bat, nun, dirurik ez zeukatenak, baten ziren kanpindendekin. Eta pasatu zen hauze bat, hango fatxa batzuk, gau baten, edo arratzalde baten, apurtu zituzten denda batzuk hangoak. Beraz, jaso gendun, eraso fascista bat, ustaritzen. Uste dut 76an edo 15an, ez dakit, lehenengoan edo bigarren izan zen. Hori, enez gogoratzen. La Resordo. Zegoen seminaria eta bien zegoen olako zelai bat. Argoan, eta zeuden denta apurta. Eta nik pintzatu dut, ondo egiten gabiz. Oso ondo egiten gabiz, horiek azarrek badaude, zenea behar. Hori bat, azarratu ginen, baina ezin zan ez da egin. Baina hori pasatu zen, hori lehenengo nahi dut. Eta bigarrena, Martin izendatu gindun, uste dut urteotan, aukeratu gindun Martin idazkari gindun. Martin horren. Eta, ona pasatu behar gindun, eta horrek urtean, honien Iruñara. Hori zen zen, Iruñara masazaren. Eta ni berarekin joaten nintzen, Martinekin joaten nintzen Iruñara, beti pespera. Martinen auto elegante baten, bizarritako baten. Txairo, bastiro, presari gabe, pero Marceliano, Marcelino, ez Andrés, Benta Andrés, Marceliano San Bestia. Benta Andrés emitzen genuen afaritxue, eta hartu duen. Casa Marceliano. Ez, Casa Marceliano San Bestia egiten genuen, zera, klero indigenarekin. Benta Andrés aldapa, garrauna aurreko aldapa zegoena. Bueno, gauza horiek ez da importante. Borratu nahi bai dituzu. Bueno, ni joaten nintzen bespera Martinekin gara. Eta egoten nintzen dugun garraunan aste osoan, aste bietan. Eta orduan, aste bi izaten ziren. Eta orduan nire emaztea eta nire umeak, orduan bi neuzkan, Alaintz eta Maider, geratzen ziren Bilbo. Eta ni Martinekin eta Hugo kidekin egoten nintzen, Iruñean Larraona ikastetzen. Eta nintzat oso importantea esan, futbol txapelketa. Eta futbol txapelketa egiten genuen, eta partidoak egiten dituen furbitokoak, oso derrako, hilala bizikoak, eta nire emaztea orduan egiten zuen. Ostiral gauen, umeak itxi hemen amumarekin, eta Iruñerakoan banirekin astelekoa pasatzeko eta gero bueltatzeko. Nun datorren, ostiral arratzalean, doan, gure lore, Iruñara, eta ni nengoen partidua jokatzen Arratiaren kontra. Oso ekipo nagoenkan fizikari. Eta holako batean, Arratiako lagun batek, lagun mina, sartu estan atzetik ostikara baten mostan, izugarrizko golpe hartu duen, eta konortea galdu duen. Antzi.
eta hartu ninduten eta ospitalera eraman ninduten analgoa. Nik hori dena, ez dakit ezer, komorte bat dute, ambulantzian, eta berrepente itxartzen naiz ospitaleko gela batean, besoa, ez nuen apuntu baizik eta azurra atara nuen, eta aurrean nire emaztea. Orduan nire emaztea pasatu zuen asteburua, nirekin ospitalean, hori esker. Lehen galdetu didazu, zerean ikargazten emandako hitzaldiaz, eta nik metafora bat egin duen. Eta metafora zen katedralaren eraikuntza. Nik horrela irudikatzen dut. Nik irudikatzen dut, Euskal Herriaren parte bat, egunen batean nik utopia hori sinesten dut, utopia bada. Utopia da, gauza egingarri bat, existitzen ez dena, baina egin nahi duzuna, prozesu baten parte, eta nire dut Euskal Herri normal bat eukitea, Euskaldunen noski. Eta hor, Unibertsitate Euskaldun bat, erabat Euskalduna. Hemen, esango dizut, katedralaren parabolan ere, edo metaforan hartzen nuen Katalunia, eta hartzen nuen Gaudi. Katalunian badaukate unibertsitate bat, gurearen antzekoa, Universidad Estiutik datorrena, eta da Pompeu Fabra Universitatea. Eta hor terminologiaren arloa eta hor munduko honena. Teresa Cabrera beste batzuk, han enpatu dituena. Baina da, unibertsitate ofiziala, Kataluniakoa, katalanez, eta ikertzaile irekarri honek. Nik horrela irudikatzen dut egunen baten. Deituko da udako Euskal Unibertsiadez. Euskal Unibertsiade bat, nahi nuke izatea, normala, beste unibertsiade egin bezala. Horrela, nahi nuke, baina hori prozesu bat da. Gauza asko indira, oso zaila da, baina non jakin, non jakin. Hortik hasi ginen SMS-etik, nahi heldu gara, gaitasun hori, potentzialki badaukago. Nik sinesten dut, hizkuntza guztiak direla baliokide. Hori sinesten dut. Eta, alegia, potentzialki. Beste guzti bada, medioak ipini behar direla garatzeko. Gizarte guztiak dire, berdinak. Persona dire berdinak, ne ustez. Potentzialki. Pero, mila zirkustantzia daude, nik uste dut nahi nuke izatea, eta konfiantza dut aldatuko dela guzia. Prozesu bat da. Ikusi dut, prozesu hori ikusi dut, zer hortiko nahi. Zergatik ez da henduko.